Oiartzun, Aiako Harriaren magalean sortutako herri txikia da. Txikia, baina bizia. Oiartzu arranaz eta arronoz askotan entzun dugun esaldia da. Eta egia da, harro gaude, oso harro gaude. Horregatik sortu dugu gure podcasta, beste behin, baina beste modu batera Oiartzu arragala eta harro gaudela esateko. Gure istorioak, gure jendea, gure ahotsa. Oiartzu arranaz eta arronoz, Iraide susperregi taman eselbetak. Bueno, kaixo ongi etorri beste saio batea. Gaurkoan ikusten zuten bezala gukindakago Oiana Aristizabal, kaixo Oian. Aupa, arratsaldeon. Bueno, lehenengo hasteko eskatuko izugu ezagutzen ez dizun pertsona batentzat aurkezteko. Vale, pues ni Oiana Aristizabal Cruz naz, 20 urte beteko jut laizter, eta buen gozo inaz, buen gozo sortzen baina zein nazen, la verdad. Eta bai, hartzen ganaz, eta bixi. Oso ondo. Bueno, zebo zaude hasteko. Oso ondo, gogoak ilusioa inau, tortzeak. Gurire bai kriston ilusioa indigo tortzeak. Baize, zaio. Batzuk ez dut eratu, eta gero. Ui. Eta, oso ondo, Iraide bigarren puntua zuk nahi zugan. Bai, eskatezean TikToken zure bideo bat aurkezten bezala. Kriston marabila iruditu zian. Ai ama, ez dakit ze momentutan okurritziten hori gotzea. Oso ondo intzenon, ne kriston pia gustatu zian. Se lo de tiesa. Bale, za. Idoia idazten bideo osua ikusten du, porque Iraidek ikusi nahi dut eskojonatzen landetzen. Ai ama, borretxa. Idoia idazten, y las señoras mirando. Bai, ez, pero oso nada, ni asko gustatu zian. Nik igo nun, porque descojonatu nahi enta. Nik ikusten nun, ai ama, eskau superrena da. Igo nun, eta zeba ego dut dau, en plan... Ez que, iruditzen hau, zu ezautu gabe, oso ondo representatzei zula. Gainotu nintzen nire compañera de piso, en plan, oian zebe guztu bai. Oian borratu eta nik. Ez? Es que gu justoi la vocen eontza, A bai. la vozen zinen, eta justo ginen Maria Omengin Errepublikakin elur saioa eta hola, eta beti hitz egiten bueltakoan eta hola, eta beti bozkatzen genuen osea, Maria Omengin Errepublikan superra full izan genuen. Mi eskerrekin. Bueno, eta bizkat horrea konta, zemuz labozeko esperientzia, zemuz Madrilen, ez? Bai, Madrilen. Oso ondo. Egia esan superguai. Oberena lagun pila bat. Osa, azkenean bihar dator gaina irabazlea. Honea dator. Oiartzun nahi dola bisitatu. Oiartzun ziti, eto ikastea! Bueno, bastante. Euskera ez daki. Bueno, moldatuko ga. Bai. Pero oso ondo. Esperientzia superbikaina. Egia esan oberena lagunak. Eta, ere, bai, jo, olako eszenario bat enkantatzea, ostion lujoa, super ondo. Oso bai. Ta, nola funtzionatzeu hor abestiak aukeratzean, o badakaz aukera... Baik, esate izute lista bat iteko. Osa, apuntatzen zanean inbertzu lista bat, uste dut, kantan arola, eta baik uste dute lista, nik uste dut dela permisioen gatik ta hola. Suposatzen dut, gero bai baik inbertutelako musika guztia eta hola, eta banda direkto delako, mino generalian baik aukeratut. Osa, duten tu lista, eta, pues hau kantatuko zu. Eta, normalian lista, bastute, sugur puntatik gan, hau kantatu bertzutan, vale, mi esker. Eta ze puta, no? En plan... Neretzako egia esan, sorte bastante dut, porque ya atrak, esan dintun, nizaten nire nula nahi, eta esan dintun, pues hau, ez besta, nahi zuna. Hola, un suerte bastante nakan, pero... Sin más, Bai, igual batek zateizu ez hau kantatuko zu bai, bai. Hoi da, eta batzuri intzioten, Eta batzuri, en plan, kanta batzuk zer ikustiko kamerekin, pero bueno. Eta hoi nola joaztian grabatzen zute saio bat, o gehiago, Bastante za dijo, en plan, bastante variatu dijo. Lehenengo zea grabatu genuen ekainan, uste dut, eske, ni denboak egin supertxarana. Ekainan grabatu genuen, eta hilabete eta atea zen, lehenengo audizioa tipoko buelta matutena, eta gero iraian grabatu zen bigarren fasea bataiak, ja dela jendeak nio bai zuzarea, azte bete dakazu, jendeakin ezagutu, kantatu, eta jazta, bidaltzitute bizkalerango, eta zuk etxerik entzuna bakazu, pero ez da ez dakazu, la emeste demo antxeetu. Pero bueno, esan, inolak arazikan, ez da, intzaia, berez. Eta horrea, kastina, supongo, bialtzen zula... Bai. Abesten... Oain irik jado kastinan horreiten nahi bado puntatu, kora oiartzen. Oiartzen representatu, rekortian, podcastien. Enara. Oie. Ja. Pues bai, kastin pila, tipo, bidaltzen zula tipiko bideo bat, hola.
bueno, yo soy Oian, tengo 19 años. Kantatzen zu, da bidaltzen zu. Eta zuba ustezu hartu zizutela casting hortan. Nik esan berot, nahi deitu intzatela. Osantzen vale. kaixo Oian, castingak ireki daude. Claro, nila bozkitzen eta nintzen. Vale. Pues vas initea con la tontería, la bozkitzen. Eta hori zeintzuten. Mira. Vale. Eske negenon apuntatua zergatik jontzinen la bozea eta espesten un baitea, zeitu intzuzutelako. Literalmente, eta toki guzti eta oten saiatu nintzen. Ja. Da, la bozatea zen, pues ya está. Atetzen den tokian hor, aurrea. Literal. Eske nik oantxe etorren hau burura, dakat rekordoan nik txikitatik antzerki iteut. Ta landetxe etzonean hemen iten genituen antzerkiak. Ta behin antzerki egin nun ta pase artean uste dut, zuka bestu zenla ta auritzek dantzatu dintzuen. Oia, Mauritzek zua, ez gogoratu auritzeri. Hor, osea, bueno, kabaran ez da ikusko, pero hemen aurrian, ta nik grabatua ezela, osea, ez dakitza bakat, nere burua hipnotizatua bezala. Bilek txuriz jantzia gaina. Oida. Auritzentzako trauma da. Osea, ezin zaio horretaz gogoratu, porque gaina gore lagun bat etorri zen, eta deskojonatzen pasazun zea guztia, porque etzoren txaiatua, esan genuen baiez, nengo momentuan ez guen txaiatu, eta horren auriz, pues asizun dantzatzen, tosuna dantzatzen. Kat rekordala, argitxuri batekin bezala, no? Fokazo bat, bilek txuriz jantziak, niola. Used to be mine. Kantatzen agotzen, oia. Ja, eske niko ez bakitzak, nire burua, osea, olako gume bat, trikitixa bakarrik entzuten zuna, eta hola, en plan, hipnotizata baitzen, en plan, wow! Ai, nire gustatzen zian, bueno, ez dakit recuerdo. Niko zontu pasaron, ai, barkatu. Ni recuerdo zona aga, baina, auritu gaixoa, oia. Que pobre. Ta, kio, a ber, nik egia esan berrot, enaz la voz, osea, zalia, ez dut ikusten, la voz. Bueno, bai, denak ikusten dugun la voz. Hoi nola, hijo, behaiek aukeratzen zute, zuk aukeratzen zu... Nik eut sekula sistema ulertu. Eske, nik sillakin buelta amate dut. Ni fasia pasata, lehen gautzen, sinisten fasia pasan nitula, orduan nire laguna izaten egian. Eta guain zenper dugu? Porque txiguten, ez da esplikatzen asko. Baden txiguten kanta, eta, no sé qué, eta momentuan esplikatzen txiguten, más o menos izan zen. Orduan, gauza da, zujuten zala, presentatzen zala, eta kantatzen zu. Eta gustatzen mal medezu, buelta mangaute. Eta majaratu, lautikan, nire kasuan bezala, big maten mal medezu buelta, zuko aukeratzen zu, bioietatik zein. Bai borenak bat izizunak, retzla gutxien haitxunak. Ez que gero dator. Eta gero hortikan aurrea, daude, belasako movida, que sinceramente aquí te explicatzen. Ta noiz bait, pasa da inorrek buelta ez matia, porque hain diza hori. Bai. Ala, que putada. Eta ere bai pasada, que hau ezakit, alen zan, oza, jo no, ere bai pasada, jendea, claro, ez dakit zenba jendea apuntatzen dira, ez dakit zenba jendea hartzen juzte, mio, claro, kupo bat do. Orduan, irabazlea dibidez, antia, izan zen, azkenetakoa kantatzen, orduan pertsona bat jatra bakarrik angetzen zen buelta bateko. Osea, esan nahi du, ez bali mazun buelta bango etziotela hartuko. Ta, beha uzut izan zela azken aurrena hartu zutena, eta gero jendia agetu zen, adidez, ez zuen aukera izan ez da kantatzeko. Ala, hostia, que putada. Bai. Eta bai alda, bueno, berrobezu la inorrek ikusko, pero... Bai, pero supongo que posible dela san, ez? Oie zu inorrek... Bueno, ez da giren san, la verdad, porque urren gurtian ateko dira pertsona horiek. Claro. Hola, ai. Exclusiva. Exclusiva. Ja, zene guandego exclusiva, ezakiko atala ikusi zuten zuen, bai, eta exclusiva. Bai, bueno, elkarrezketan lehenengo zatia listo, konometroa imatea aztu nau, así que, joai, bueltatzen ganean, jolasakin bueltatuko gam. Bueno, bueltatu gam, eta oain jolasa ingo du gordon, red flagak esaten jungo da, eta komentatzen, oza, jolasa gutxi, pero... Poquito de salseo. Ordon, iraida hasiko, vale? Nidak jarria, lehenengo red flaga da, norbait, sabiondotaz jotia, osea, mino, zentzuan, igualazuk gauzatetaz bakizu zeuze bestiak ezak ideiaikan, mino, daka, necesidade demostratu berra, eta kriston mitina sartu berra, gai hortaz, como que kriston, o kriston pila dakila, o zure gainetik amezela jartzeko. Mitina barra txapa. Bai. Ez dakizu, cariño, iso. Iso, ja. Askotan gaina, nik hau ikaste dut asikutzen dut bakian, en plan, zeizak azuzuk nahi egoi, en plan. Ez que, bai, jendiak daka un interesismo laboral, juntaite zure etxera. Osea, ez dut ulertzen. Bueno, nik jarraituko. Bai, ez?
esan du behar gazena izan aintzula, oguazteko bintzat. Ba, Zukasteko, segi, izan dut. ezakit. Bai, izan zen. Ai, a ver, guain plankazo bango nao. Retzako bezala, ba, jende hoi, adidez musika inguruan, izateko, pertsonaiek juten dinak, pues, adidez antzeko zoze, pero juten dinak, tipo, hau iten malmazu igual hobeto, en plan, nigu bizitza guztia kantatzen, asko gustatzen hau kantatzea, pero gero tortzen hau, Maridomingi, barkatu, torren hau lehenko izena, esatea, ez minio, kolokatzen, iso, osea, gutzina zupakian, eta... Es que... Maridomingo abarkatuko jo. Ez. Ni hortan oso ados, no sé. No. Osa, minio edo zer gautokitan poserizu pasa. Bai, eta holako jende pila do. En plan, no has cantado en tu puta vida. Literal. Y yo... Ya, xalalarrik errikin. Bueno, a ver, es que... Oai, neria puta mierda. Gauza, a ver... Niko biatiño, eta Kamaren aurrian gauza, idatzi dut zaitugu 50.000 red flag, green flag, lo que sea. Osa, kusiko zute saiotan, ze jolas guztiako ladia. Eta ez dut ideia, orduan. Pues, nahi okurrutzen hau, orduan, nire red flag da, kompromisoa ez hartzea. Ta hemen, amenaza direkto bat dantzakuei. Mesedez, hartzen bazu, kompromiso bat, ensaiatzea jun, por favor, osea, sartzea zure buruan. Ez dut ulertzen, kompromiso hartzen ez un jendea. Ez que ezin dut jende horrekin. Ez egitze, iziziak azuten, pero... Nire bai kriston kontra, osa, hortaz. Nik eskezu dantzatzen. Bai, es que, buah, noiz bai gertatu zait, tipo, bai, nik zu kantatu bertu eta dantza talde bat etorko da, eta dantzat ingo du. Hoi da. Azkeneko momentan ez dantza talde eta etorko. Bez, Ah, osea, vale. O, ze oso organizatzen aitzea, denak batea organizatzen, zuaiza hauiten, eta bialtzen zu, bueno, hau harrapatu dute, ez esaten zute, eta inorrek ez erantzute, baina igual, ai, aste bete erantzun gabe. Ja. Guaxapez bada aldut di izan. Pero ellos, osea, igual bai. Nik askotan bialtzen dut igual, audio bat, ez dakiz zerrena, eta igual hortikan ez dakiz emategun eta, bai, iraide barkatu ez erantzutia, oaindikan ez dut audioa entzun. Barkatu niko, batzutan nik izan du. Oida, ez dakiz eta ni lasaienaz ez da nigoatzen zesan izun. Ez bai, ez delako garrantzitsua, nik badakit iraiden noizen gauzat garrantzitsua. Bueno, horrengo ronda, ingo du. Ni berriz. Sí, nik randutain kompromesuana. Gauza, zuk sartuzula etxapa. Ez que nik kompromisoan, ez que nik niri ere bai hor san dut, ez que antzekoan ikan jarria, jode. Bueno, pues... Bueno, iraizkan jarria, taldela matean... Oida, taldela nian. Kolaboratzea. Parentesi Pues- artean, enaz zure ama. Ez que askotan, nigoatzeraz, klasean, inbergenula presentazio bat, eta hainitzela presentazio guztia egiten inorretzen, nahi ez zer hartzen. Eta zin, gaueko amaikak, ez, eta ni hor mundu zei, a ber, jungo naz, eta ni bakarra ingo presentazioa, porque espaldi mazute egiten neia igual, na, osa. Ja kasi gana juntuna, a ver, oza. Baina, ni zaber mandatu bat nazela gauzatako, oza, orduan... Ez ginen, gauza bada, gauza bada, abisatu berri zatia, Bai, totalmente. Ostra, minio, Zela beste etzen gauza nengo bada, presentazioa. pasaela, ezak izema demo, eta Ja, etzu ja. ez da titulua jarri. Eta dia, gaueko amarrak bihar zortzitan dakago, osea, Maten jezula hor, bale, inbertu, hau, hemen, eta hola. Nada. Pasamo. Gero izena horre oten da, Izena jarria. Nik indut. Personaje. ez que gauza pasten dena da, Argazki bat iazen lau ordu. ez que gauza pasten dena da, beti izenak ta jartzen juna da, lan aiten duna, orduan, nola azkena jarri berdun, beste izenak aurrenak atetzen dira. Claro. Nik beti indizia presentatzen. Nik ingleseko presentazioetare bai. Bueno, ez dakit, denetan. Ingleseko presentazioetane bai indizia. Ez que benatzen. Nik indizia, bukaera eta sarrera eman zuten. Bai, aurrena itzengo gontaz, geho honekin jarraituko gu. Oida. Bueno, jarraituko guke bestela, pero oso da bat. Vale. Nik oso datu eta irreformat. Bira que pentsatzen jut, Nik pentsatzen jut asko mutien.
Osa, horrela, mutia. Aldia esan, bai. Aldia esan, vale, Hombre. vale. Pues, literalmente bai indirekta bat, hilabete oso bat egotea gelditzen pertsona batekin, eta esatia gaina, pila gustatzen azazak ezer, eta derrepente, ai, eske ez nahi ezer, ai, barkatu, eske, uste duten ozela prest. Barkatu? Prestatu. Literal, osea. Pero hola, Bai. Jendeak oso gaiztoa. No. Nik ez dut esperientzia amorosikan euki, asik ez dut. Nik egiten guztiako labukatu da, así que alda esan ez da betxute labuk. Ez, pero mutilak. Ez que ama tableta eta en un contraseña y yo no itzalita ya cojonatina. Tengo que se me bloquea. Vale. Bueno, pues nik zango dut ordenean, pues denan bierra dia. Euskaraz dakien jendearekin gaztelaniaz egitea. Hau pai! A ver, red flag da. Ez bina, diezu korrikara, eraman korrikara. Esperas. Korrikara. Korrikara. Irairek. Bai, oza, Korrikastea. zuzode korrikako zen euskaran lehingo zula, eta egon donazkazu korrikaranteko batzuk gazteleraz. Ja, bai, Oso, nolako no? jende pila, do. Bai. Herri urratxea guten dela eta dijula ikurriñak egin ez dula hitzik Ja. in euskeraz. Bere bizitzan Ah. ez dula egin. Bai, gure gelako bat juntzen de. Bere batxiko batzuro bai juntzi gaina super, ez gu bai, ekipo ezakiz euskeraz, barkatu. Que bai, que altza jun. Oida, pero koherentzia pixka. Oida, ez izan hipokrita. Oida. Ez que, donostinate ginen korrika ezakitzen, gindazen korrika eta de repente mutil gazte kuadre bat, es que claro. Ta, tú, que nos quedamos aquí, no sé qué, que si no se va muy lejos ezakitze, hola. A ver, korrika izan bitartean, osea, dulapi minutu santzu, hemen gaude euskararen alde. Osea, ez que ezakit. En fin. Genia, estoy hipokrita. Bai, pixka badik. Iko dugu irugarren ronda azkena. Bai, Vale, bai. Bueno, nik Ika. Ta adibide bezala, Elizalde eguna. Osea, eske do, De hecho, seguro ikusten nahi dela. bai, a ber, pero ez diju, ez jende asko do. Bino, ez, a ber, ez diju txarrea, bino, Osea, ez Hemen digu- dagaz, ez diju txarrea, bino, eske askotan ez, itentzinean Elizalde eguna oso ze aurkeztu bertzenean, gidoia eta itentzen ikaz. Karo, ikaste eta hola, osondo berreskuratu nahi izatia, oitzei nahi izatia, bino, urtian zer, espaldin mazu ez erriten, espaldin Ja. bakizu ikasiten, derrepente aurkezpen batean, dena ikazin berra, ez da natural getzen. Osea, zuk ezin zu ikazin, osea, aparte, guraso asko ez dianteatuko, Eta oso Gehienak. gaizki Hoi da, osea- LH bost 6 oaidik hola irakurtzen duen pertsona bat aurkezten, eta ikaz ez dula bere bizitzan itzekin. Super forzatu. hoi da. Pues claro. Claro, osea, aunque sea, lantzen bali bada pixkat kurtsuan zehar, pues ez dut esaten ez ikasitea da zeo, ze bino, ostra, de repente iristen da ez dakiz zer Ja. fetxa eta ikaz. Osea, gaizki getzea, Ja. oso gaizki. Gaixua. A ber, pertsona honak dira, bino... Oberena da. bai. Pero ubikatu, ¿vale? Oidatzi batuan, eta gero aurkezlea jatetzen baino, ikanitia, positia. Oida, o esaldi bat sartu, o zeo ze, bino... Oin berbazu ikasi, Izker. Bueno, oian. A ver, beste erretzak bat. Mira que pentsatu jutela, Pero es que batzuk oso explícito. Horte sustenak. Oso, en plan... Ju mierda, ez. Venga, bat euskera ninguna, venga. Ola pizkatzatzeko. Vale, jende hoi, ni guain gertatzen zait, Gasteiza junazala ikastea, ja, aut ikasten, utzin. Ze ikasten zuen? Kora Gasteiz, ikasten integración social. Pero utzi nun, porque la voz egin falta pilla, bueno, da igual. Ta junintzen area, eta hartu nuen oitxura txarra erderaz hitz egiteko. Ni nazera gaina, tipiko erderaz hitz egiten zula, pero sarentzilura burradak de... Me lo has dejado en plato... Osa, olako tonteriak. Eta guain hartu dira, kriston oitxura txarra erderaz hitz egiteko. Orduan, euskera pizka txartzen zaitenean, dola pertsona hoi denbora guztian, hau ez gizantzu. Hau ez da hola. Esan ondo, eta hoi da, nire lagun, hemen mentzionatu lagun bat, auritz, que ting, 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 denbora guztian. De hecho, segura aski hau ikusten nahi den jende asko izango da pertsona hoi. Bai, Bai. que ondo do. Eta batzutan, Putu bat arte.
Batzutan ondo do, porque da como, datzen aiz hartun burra. Guri da, Niño Erne. kristonarrikak bota bizkute, niritzat asako gauzaina sartzen gazteleraz. Ez que denak, hemen denak junga bakoitzan herritatikan kanpoa eta, osea, hemen denak atega mendikan, Ja. orduan nire bai... Osa, doaina junaz, ez dibin gazteleraz, osa, asako, Bai. Osa, Bai. lenoenekin gazteleraz, bueno, hainte, justu. Es que niola dintzen, Nei beti farraintzait, porque nekin gazteleraz. Baina, guaiena... Bueno, nahi baindik zuzen duten, haute gazteleraz. Azten gazteleraz, eta deskojonatzen azten ziren netaz kreston castellanaz banekala. Es que Nei pasaztean, ni Donostira juten, hasta neraman, pues, Ekipo. berekin... Ai, ba, qué pena. Pues kamaratik kanpo, hombre. Bai, kamaratik bajareko musu bat entzule guztiei. Bueno, bueltatu jolasain dugu leno, bai. Jolasain dugu, bueno, pixkatitze egin tala, eta bain saioai bukara emateko Jane kontatuko dugu bere anekdotan bat, abertze kontatzegun. Anekdotita salseo. Bai, salseo. Vale. Pues la voz en finalean, porque final erizin zen, gora jartzen. Festa bat egon bidatu ziguten. Egun bat denago zantziguten, bihar festa bat ingo da, no sé qué, goazen. Eta zantziguten, bai, ekipo guztia jungo da. Hor ikusten azun nahi, bueno, junginan, finalistak, lau finalistak, osea, iru finalistak eta irabazlea. Festa batea zela como privado bat, zer típico catering. Claro, gu junginan ja, arropa no sé qué tal. Nivel, claro. Maten zen vuelta Mika, beste aldian, Sebastián Yatra, no sé qué. Eta de repente, etortzen zaigu Yatra, eta ja, goitzeko, claro, bokatu zen programa, goitzeko ordu bitan. Torren zaitzen, bordun juginan festara zegite, goitzeko bostetan nola, tortzen zaigu Yatra, eta esaten du, nahizutan ere txatorri festa jarraitzen du. Claro, cariño, nola ez dugu nahiko. Orduan, hartu Uber bat okidotatikan, hasta, bueno, ez dugu zango nuen beretxe. Miño, por si acaso. Pedazo kasoplon. Gaina, uste genuen, izango zela festa, gaina ginen iru bakarrik gaina, beste bat jaku nintzen. Eta ordu ginen iru, uste genuen izango zela festa, jende pila bat. Bueno, atia irekia, pavoa iru kandelitakin, hola. Hola. Tani, bueno, atea bere ardua, bere Coca-Cola, Mika Limoncho, ez dakize, no sé qué. Bueno, gozia, gozen ubero bat eskatzen. Hola. What the fuck, impostor jolazten Sebastián Yatrakin, bere balkontzituan denak gola. Oian, eran izotita. Eta gero gertauzien gauza batzuk hor, esan entzuk, what the fuck. Junik ginen hortik en plan. Pero bueno. Oso mejor. Pero puta pasta, chaval. O sea, Madrid, centro... Hostia, un casoplo ya... Los fans, madre mía. Gora Yatra, ni esker. Bueno, ba, goatu... Bueno, hau izan da, guztia gaurkoz, ostia, super... Ez? Hau izan da guztia gaurkoz, en plan. Bino, ja saio batzuzuaz euskera batuan iten, Ja, leno... Sartu izu bola bat euskera batuan. Bai, eta dena batuan. Bai, batuan. Bueno, hau izan da guztia gaurkoz. Gotu urrengo igandian berriro egongo gala hemen, Orgasmon YouTubeen, eta oi hartzun irratian ezakigu hitz egin inberdugu behaekin, nino seguru bai ez hor egongo gala. Fijo. Así que hoxe mi esker oian, eta hoxe urrengo igandian berriro 12. Aio!